Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Menda bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Ongi etorri, Menda bikoitzaren 26. podcasta dugu hau. Ongi etorri entzulei eta ongi etorri eneritz. Ongi etorri, Garbine, hiri ere. Bueno, hemen gara berriro, gaurkoan gure bihurtu zaigun gaietako batekin jarraituko dugu, hau da landaren gaitasunen inguruan, landaren inteligentziaren inguruan hain zuzen ere, hitz egiten jarraitu nahi dugulako. Ez da gai berria, baina inteligentziaren inguruko misterio hau, sakontzen segitzeko gaia da, eta gaur leku emango diogu. Ikerketa bat irakurri dugu, gaurkoan ere The Atlantic magazin izeneko aldizkarian, Zoe Schlangerrek egin duen lan bat dau, eta guri ze pentsatua ipini digu. Urte sasoia udaberria izanik, horren ondoren, sendabelar bat hautatu dugu, eta udaberrian loratuko zaigun, maiatzeko lore ederroien artean daukagu elorri zuria. Elorri zuria Euskal Herrian, ia gurtza esan dezaket, ia miretsi bakarrik ez, miretxitak gurtutako landare bat izan da, eta horren inguruan asko daukagu esateko, eta erabilera konkretu bat ere egingo dugu. Bihotza indartzeko edo bihotzari laguntzeko tintura bat hain zuzen ere. Orduan, espero dugu gaurko saioa interesgarria izatea zuentzat. Kaixo Garbine eta kaixo beste behin entzule guztiei, hemen gaude, Menda bikoitza saioan, beste astelen batez, 2 astelenean behin elkartzen gaitun, eta gero bakoitzak nahi duenean entzun hori bai. Hori bai, libre. Podcasten alde ona. Sarreran fin aurreratu duen pixka bat, gaur zertaz hasiko garen hitz egiten, eta batzutan filosofatzea eta beste batzutan gai arantzatsu edo polemiko xamarrak ekartzea ere gustatzen zaigun, eta gaur horietako bat, ez? Hasteko. Bai. Nik usteñat 2 gauzetatik daukala honek. Honek pentsarazi egingo zigun eta gure konfort zona mental batetik mugiarazi seguru asko, ez? Nire gustatzen zaizkidan erauntako ikerketak, bazekina lan pixka bat egin dugula, ez? Inglesez irakurtzen. Nik bai behintzat. Bai, nik ere launtza berri izan dinat, The Atlantic magazin honetan datozenak ondo ulertzeko. Izenburua duen The Mysteries of Plant Intelligence. Hau da, landaren inteligentziaren inguruko misterioak, ez? Eta oraindik ere zientzialarien artean eztabaidak daudela, eta eztabaidak kontzeptuari buruzkoak ditu kasu honetan. Hau da, memoria, kontzientzia eta komunikazioa, 3 gai hauek, lantzen dizkinate ikerketa honetan. Orduan, hauek animalien munduan ikerketak nahiko aurreratuak zeuden, eta gaitun esateko gaur egunez, hainbat animalia badirela memoria izateko gai, baita kontzientzia izateko ere euren buruarena, zer esanik ez komunikazio gaitasuna badutela, batzuk gehiago besteek baino hori landaren esparrura eramanda, hor hasten gaitun batzuk horzak estutzen, beste arnasa eteten, eta beste batzuk asperen egiten, ez gatsa duen nonbait prest landaren munduan, landare diari, gaitasun hauek emateko. Hauen memoriaren, kontzientziaren da komunikazioaren uztarketan dagoelako inteligentzia, nonbait, oinarrian. Tartzauden iritzi ezberdinak zientzialarien artean. Hori dune. Esaten dutenak badutela inteligentzia,
eta diotenak ezetz. Ez. Eta, bueno, eremu hau interesgarria dun, pitzatzen nahi ditu hainbat kontzeptu tradizional, aurreratzeko zientziak hori behar dinez, ez baian jartzea aurreko egiak, eta hipotesiak planteatzea, eta gero hiek frogatzea. Orduan, bueno, hor esparru dinamiko horretan ari ditun lanean. Bueno, hemen burmuine gabe pentsa aldaiteke, hori duen galdera. Eta hor zagon txiste oso erraxa. Burmuine gabe pentsa hoteliteken ez dakigu, baina burmuinarekin pentsatzen ez duenik bai. ezagutzen dugu. Bai, ez da, izenik ez dinago esango, ez? Bada espada. Bai, berak bazekin zein, ez? Bueno, kontua dun, burmuinaren gaia, ez? Burmuina edukita ikusten dinagu batzuk ez dutela pentsatzen baita ere, eta hemen medikuntzan ikusten ditu nahin bat egoera, burmuina operatibo ez dauden egoerak, ez? Dela gaitz bategatik, o dela burmuineko... Vegetal esaten hori dun. Dena, ez? Bai, 30 urtean egon zen, ez? Vegetal egon zen. Claro, landarekin bai. Zuzenean lotzen da, bai, vegetal esaten badugu. Eta hori horrela egotea zer dun, ez? Osea, hori dun hemen aldatzera dogana nire ustez. Guk hori lotzen dinagu eriotzatik gertuago egotea bizitzatik baino. Baina gu benetan etzakinagu vegetalak nola dauden, ez? Edo nola bizitzen dien eta nola komunikatzen dien, inteligentzian esparrura eramanda, hemen ez da bai dun landarek burmuinik ez dutela. Eta burmuinik ez baldin badago, zientzialari multzo handienak gaur egun ere, eta honi sektore immobilista deitzen zaion, ez diten onartzen burmuinik gabeko inteligentziarik. Hori duen gakoa. Orduan, karo, animaliek txikiagoa edo handiagoa ikusten duen burmuina badutela. Baina, eta are gehiago, burmuina handiagoa dutenek ikuste duen gure antza gehiago dutela konportamenduan. Orduan, hori duen maxima bat, egi bat, eta egi hori pitzatzeko prest ez zaudene. Eta landaren esparrua ikertzen nahi dienek aldiz, hori pitzatzea dagoela esaten dine. Hori duen talka. Baina aldi berean, hemen, burbuinik ez, baina hemen azken saioetan hitz egin dinagu, bizirauteko beraien funtzionamendua aldatuta egokitu diren landarez, soluzioak topatu dituztenez, nik ezin du lertzen honetaz, baina horrek bazaukan zerbait inteligentziatik, ez? Dudari gabe, hori dun. Eta hor erabakiak hartzeko eta euren izatea eta euren funtzionamendua aldatzeko gaitasuna dutela. Baina hori nondik egiten den hor ziagon heldu ezin bat bezala. Hau da, burmuin bat egon ezkero oso erresadun, paradigma zaharra aplikatzen zaiolako. Eta paradigma zaharrak esaten din, txikiago da hundiagoa, baina burmuina dago eta hortik datoz aginduak. Karo, hemen zer duen ikusten dena, begira, lehenengo ikerketak planteatu ditunan 70. Hamarkadan, 1973an, eta ikusten duen landaren bizitza sekretua izaneko liburuan. Aipatzen ditun ikerketetan ikusten duen zientzialariek ondo tratatzen zituzten landareak, ondo tratatu esan nahi duen ura eman eta argia ziurtatu eta lurra ongarritu eta bar. Eta gero hori egin gabe eta gainera egunean 3 aldiz o 4 aldiz ez naun ondo akordatzen elektrodo batzuk ipini eta deskarga elektrikoak eman landareari, ez? Hau da landarea torturatu. Ez da akabatu arte, baina bai, kaltea eragin. Laborategien sartzen zirenean, funtzio bat eta beste egiten zuten pertsonak, hau da, elektrodoak ipini eta elektrizidadea aplikatzen zieten pertsonak, sartzen zirenean aretoan, hasitunan neurtzen landare hoien eraldaketa biokimikoak adibidez. Ze sustantzia sortzen zituzten, sustraien bidez ze mezu, eta iritsi ditunan neurtzera impulso elektrikoak euren artean. Orduan, hor baziagon memoria, landare akordatu egiten duen, bezperan ze sufritu duen, besteari abisatzen zion, hau badator, gure borrero atetik sartu da. Karo, hor memoria duen, komunikazioa duen, eta gero baita ere, bere superbibentzia duen, baita. Erreakzioa. Erreakzioa. Eta guk hori egiten dinogu gure nerviosistemaren bidez. Karo, hau izan unan apurtzailea erabat, eta, honen inguruan ikertzen jarraitu zutenak oso deitoratuak izan ditun. Noiz egindako ikerketa dela esan du? 1973an. Orduan, kontua dun, David Rose den zoologo eta kimikaria, Washingtongo Unibertsitatean, hau zuhaitzetara eraman zuena, eta, berak ziurtatu, frogatu egin zeinan, zuhaitzak komunikatu egiten direla, eta kasu honetan izan unan, zomorro bat, arrak egiten zionan kaltea arbolari, eta arran izurrite bat, zuhaitzen ostajea eta jaten zuena,
Bueno, horren aurrean, arbolek kilometrotara ere gaitasuna zutela elkarri mezua bialtzeko. Hau da, arbola bat akabatu zenean arrak indako kalteagatik, beste arbolek hori jakin egin zutela. Orduan, bueno, kontua dun botanikan hau izan zela, sekulako bomba, baina aldiberian gizon hau ridikulizatua izan unan, eta, baztertua, ez? Eta bere ikerketa gelditu unan, beak esaten zinan lurrazpian. Orduan, kontua dun, hau egin dutenak, izan diela gero, beraien esparru akademikoan prezio bat pagatu dutenak. Hori ikusten duen. Eta, hor, alako violentzia bat sortzen duen, ez? Aurretik pentsatzen dugun guztia hankaz gora jartzen duelako. Pasa dituen hamarkadak, eta ikusten dinagu, modu intentzionatu batean komunikatzeko gaitasuna badutela, baino kontzeptu honek sekulako kontroversia sortzen din orain. Inteligentziarenak. Noski, eske hor inteligentzia ziagon azpi-azpian. Eta bestela, inteligentziaren definizioa aldatu behar dinagu. Eta horrek implikazio bat dizkin, beste esparruetan, hau da, animaliengan eta guregan. Orduan, inteligentzia berformulatzera baldin bagoaz, landarengan ikusi dugunagatik, zer da inteligentzia? Hori duen ez da bai da, azpian, ez? Eta gero, burmuinik gabeko egoeretan, edo burmuina operatibo ez dagoen egoeretan, ze bizi mota dagoen ere bai. Eta hori benetan finagoa aztertzea. Nik hemen bukatu nahi niken ekarpen bat eginez, eta gaur goizean ziurtatu egin dinen nahi, hau gastroenterologoek, ez? Hau da, gastroestea, estearen sistema enterikoa, esteak duen sistema zelular komunikazioarekin zerikusia duena, hau da, gaur egun bigarren burmuina deitzen zaiona, hori ikertzen ari direnek, ateratze dituzen ondorioak. Eta honek eramaten natxin ia landaren esparrura, ez? Eta gizakia zari gaitu, ne? Eta gustatzen zaidan, gure burmuin sakrosantua guk oso haundi etxia bezala daukagun burmuin hori, pixka bat jartzea kolokan. Esaten din ikerketak, esteetatik burmuinera, mezuak ze mailatan iristen diren, eta burmuinetik esteetara zenbat iristen diren. Hau da, ze informazio jario dagoen bi norabideetan. Burmuinak 100% bidaltzen din esteetara. Txixari eusteko, kakari eusteko, olako aginduak izango ditun. Pentsatzen dinat, zehazten dizkin, ze esparrutakoak, 100%. Eta estek jasotzen dizkinate eta obeditu. Baina aldrebeska, esteetatik burmuinera dozenak 180 ditun. Eta burmuinak hori jasotzen din, eta horren arabera pentsatzen din, sentitzen din, jokatzen din, edo gauza gehiago. Orduan, hemen zein da zein eta zeinek du agintea, ez? Horrek ere asko aldatzen din panorama. Bai, Ez gauzak ulertzeko modua. Bai. Eta esaten din, hau eguneko 24 orduetan ari da funtzionatzen, urteko egun guztietan, gure bizitza guztian. Eta ez gaitun ohartzen, ez gaitun jakitun, hau da guk ez dinagu sentitzen esteetako aginte hori, ez? Baina burukoa bai. Gertuago bezala edo konsienteago orduan, gaitun oso, eta hemen ikerlari, azken landaren ingurukoak ikertzen ari dinauek esaten dinate oso zerebrozentrista garela. Eta uste dinago gainera pentsamentua ere guk kontrolatu egin dezakegula, bai, ez? Eta era hori dun. Eta hortzagon bigarrena, naiz eta zerebrozentristak izan, bai, ez dugula kontrolatzen hainbeste zer pentsatzen dugun da zerrez. Bai, eta honek pitzatu egiten din teoria hau, eta ate bat irekitzen din, burmuina bai ondo, baina burmuina bakarrik ez, eta gaina ez guk uste genuen adina. Orduan, ongi etorri landareak berriz ere gure burua hankaz gora jarriko dutenak. Hemen txutziko dinago, esan dugun bezala zer pentsatu eman da jendeari, beste behin. Beno, eta gaurko sendabelarra guztiz gaiz aldatuko dinagu, ez? Bai. Gure inteligentziak horrarte ematen din. Momentu honetan loratan dagoen sendabelar batekin, zuaiska. Zuaiska, baina zuaiska kontzeptu hau argibili txikia ez data. Eske zuaiska pixkat engainatzen din, ez? Bai, guk atzizki txikigarria ikusten dugunean beti pentsatzen dugu gutxienez gure gerriti bera izango dela, ez? Baina zuaiskak arbolak ditun.
handiak egiten direnak. Orduan, bueno, hemen, hasteko eta behin esan, elorri ezberdinak badirela, eta beti zehaztapenez hitzein behar denez, eta ondo ezagutu, ondo identifikatu landarea, Crataegus oxyacantha baritatea zari gaitun. Euskal Herrian hainbat lekutan arantza zuri deitzen zaiona, elorrarantza ere deitzen zaiona, hainbat lekutan abilurria ere bai. Bueno, elorri zuria zari gaitun, lore zuriak dituen hau, eta gero lorea pasatakoan ondoren ale gorria izaten duena. Toponimoetan ikusten dinagu. Eta honek ematen din azterketa ia historiko-etnografiko bat egiteko. Bai ez, baserri, abizen... Bai, a ber, pentsazan elorrio adibidez. Hori den. Elortza, elorriaga, elordi edo elorri izen, pertsona izenak ere bai. Eta, bueno, ikusten dinagu gurtza nik adorazioarekin lotu izan dina, eta askotan ermiten inguruan ikusten dinagu, arantzazuko santutegia hori dun, arantzan zaudezu dun, berez. Amaurginaren azpian ikusten duguna amaurgina zeren gainean dago, elorrien bor baten gainean. Ni umetan beti akordatzen nuen, gure aitak nola esaten zidan hori lehenago zegoen hemen, Amaurgina horren gainean jarri zuten. Eta Amaurginaren izena hori da, arantzan zaudezu. Ze arantza da, elorri arantza. Orduan, hau sekulako botika dun, sekulako sendabelarra dun. Eta guk, sendabelarrak beti pentsatu izan dizkinagu diala lurrean daudenak, ez behera begiratu, eta diala loreak, ostoak, baina arboletan botika dagoenek, sendabelarra dagoenek ez dinagu pentsatzen. Itza behar ez du nosondo geratzen, Eske zuaitza, sendabelarra, nik uste sendabelar horrek nazten duela, ez? Hoi den, bai. Eske belarra ez dun, arbola dun, orduan, bueno, guazen hau ikustera. Hemen lorea, askok esaten jate loreak irekia egon behar duela. Ostoa ere erabiltzen dinagu, baina honik egia du lore irekiak nahi izate ditu dela. Orduan, eguna eguzkitsua eta argia baldin bada, hobeto, Bueno, hau esan Europa guztian dela oso ezaguna, eta tradiziozkoa, Irlandan dauzkan sekulako mito pila, hor druiden inguruan, bueno, elorria dun, beste liga bateko landare bat, Bai, mitologian eta ikusten duen, Orduan, sendabela sakratu esatera usartzen haun. Askorentzat hola jasotatzeagon liburuetan, hola maila hortan. Orduan, beste askok nola ikusten dinate edo gaur komertzialki nola da ezaguna bihotzerako landarea. Orduan, goazen ikustera, zer daukan. Bai, merezi din, eta nik uste dinat, naizta norberak bihotzetik ez sufritu, denoz euskanago bihotzak, bihotza, eta bihotzari tarteka laguntzea txarra ez. Prebentzioa, ez? Bihotza indartsu izatea, edo zer dela ere. Bai, eta askotan etzekin jagu gure bihotza nola da bilen. Hori dun. Bai. Azkar, motel. Bai, lehen itzein dinagu burmuinaz, goikoaz eta estetako burmuinaz, baina argibili hor bihotza zeukanagu. Hau behin bate galdetu zidanan, aizu, eta hirugarren burmuina zein izango da? Porque orain bigarren azadari gaitu nizketan da hirugarren zein izango da. Bueno, hor badituen kardiologoak esate dutenak bihotza dela hirugarren burmuina. Hau da, burmuinak bihotzarekin duen harremana oso estua dun. Orduan, zertarako erabiltzen dinago, bihotza ezintasuna dagoenean, bihotza ahultzen denean, bihotza nekatzen denean, bihotzeko ajeak daudenean, bihotza taupadak direnean, edo handiegiak, azkarregiak edo kontrakoa. Motelegiak. Bai, motelegiak. Oda, bihotzaren esaten duen konpas falta. Dala azkarrerako edo mantxorako. Tau, argi utzi edinat, askok pentsatzen dutelako azkartasuna bakarrik tratatzen duela. Oda, taupada azkarregiak edo tentsio altua, elorri zuria. Baina inoiz ez ziten pentsatzen, taupada bajuegiak edo tentsio baxuai ere laguntzen dionik. Eta hemen batzu bagaitun tensio baxukoak eta elorri zuriak on egiten zigun, bietarako. Tensioaren gora beherak, bai gorakoak eta beherakoak. Gero, alei buruz gaur ezin egingo, aleak beste batetarako, beste saio batetarako ere ematen din. Orduan, errexena zer duen landare hauek lehortu, ostoa baino lorea gehiago egonda dila lehortu eta infusio hartzea. Eta infusioa badun bihotzari laguntzen dion zerbait, bere erritmo horretan, bihotzan bueltako nervio sistemari laguntzen zion, baina detaile badin oso interesgarria eta horregatik ikesan dunan hori dun ona aurre zaintza edo prebentzioa egiteko. Ze mailatan, honek egiten din, bihotzaren gihar kardiakoa indartu. Orduan, hori deno ditortzen zaigun ondo. Ni hemen bereziki akordatzen naun kirolariekin. Kirolariek taupada maila indartsuak, altuak, harrapatzen dituztenak, bihotz ondo, baina hori tarteka zaintzea komeni dun.
Eta hemen ez naunari kardiopatien prebentzioaz. Ari naun, giharrak hanketakoak eta izterretakoak zaintzen diren bezala. Eta bihotzekoak ere zaintzeaz. Hoixe dun, masaje bat hartzera joan. Guk kontzientzia bat zeukanagu ukitu aldugun gihar horrekin. Baina bihotza gihar gisa ez denago ikusten. Eta bihotza dun jaiotzen garenetik etengabe mugimenduan dagoen gauza bat. Orduan, hori niretzan noizbehinka ematea, tensioa eta nekea daukagunean, ez? Neke muskularra orokortua dagoenean, akordatu eta hartu baita ere. Hartu nola egunean behin, nik ez zina uste egunean 2-3 aldiz beharko litzatekenik, egunean behin hartu, abiaz goizean, baraurik, hartu 3-4 egunean, olako gainkarga muskularra dagoenean. Baita ere gainkarga hori bihotzak eduki dezakelako. Eta hau jendentzat adibidez? Ez, hori giharrek duten azido laktikoaren gorabera badun, eta horrek etzion bihotzari ere egiten. Ez daukan zer ikusirik. Baina, ik baldin baditu alako agujetak eta giharrekin alako gainkargein badun, litekena dun bihotzarekin ere egin izana hor. Orduan, hor ondo zeagon bihotzari ematea alako indargarri bat. Kalterik ez. Ez, batrez. Toniko kardiakoak ditu hauek. Hortarako ondo etortzen zaigun. Orduan, niretzat zer duen interesgarria, hau jan ere egin izan duen, baina egia esan goza hobea jan dizkinagu. Bai, esaten intxaur guztoat, nahi. Eski hori galdetu behar nian, zeire artikuloa irakurtzen, ensaladari bota eta intxaur zaporea duta, nik nian aurrekoa, maneri jateko eta edateko gomendioak interesatzen zaizkidan. Ondo, proboko inagu nahi ban. Pixka bildu, baina ensalada horrek eukiezala beste zehozeko xoagoa ere. Zaporea estaliko diona elorri zuriari. Ne ustez, bai. Trampa txikiren. Bai, ondo, baina hau gehiago dun, pentsamendu nahi dugun erako pentsamendu bat, wishful thinking, pentsatzen nahi gaitun gure desioetatik, hau goxoa egongo dela. Orduan, kontua zer duen, begira, antsietateak emate baditu bihotz eta upada arraroak, eta ansietateak emate badu askotan arnaz hartu ezin bat eta aladun, bularraldean, alako estutze bat, bularraldeko estutasun bat, hau oso interesgarria duen. Eta askotan, hau tristurak ekartzen den. Orduan, nik horlako egoera batean, ez kirola, ez nekea, horlako egoera batean gomendatzen dina tartzea. Momentuan hartu, antsietateak ematen duen momentuan, edo pixkat gorputza estu edo horrela daukana momentuan, infusioa. Bai, eta handik 4-5 ordutara beste bat. Eta interesgarria dun. Era horretan, urgentzia era bat dun, baina horla erabiltzea. Nik adibidea jarriko dinat, denoi pasatze zaiguna, edo pasako zaiguna. Tanatorio batera juten izen bakoitzen, berdin zaidan oso hurbilekoa, ez da hien berdin, baina oso hurbilekoa urrunekoa izan, horrek beti mugitzen dizkien barruak, ez? Eta mugitzen den gai hau, tristurarena, bihotzaren inguruko, egoera hau. Orduan, nik etxera itzulitakoan beti infusio bat hartzen dinat. Eta urrengo gunean, oraindik hor baldin bat zeukana eta arrastoa, beste bat hartzen dinat. Eta hau ez duen pentsamendu aldatzeko, eta ez duen errealitate hori aldatzeko, nik hori ez dezadan somatizatu, bihotzaren bueltan. Orduan, tristura egoerak bakoitzak jakingo din, bere iburuz, zein diren, baina olako egoera luze badagoenean, hilabete batean hartuko dut egunero hartu. Bai, badulako lan hau egiteko gaitasuna. Orduan guk beti pentsatu eginagu landare erlaxatzeko landariak, lasaigarriak direnak, baina beti ez du norabide horretan lanen behar. Eta elorria orain Euskal Herrian asko zeukanagu, mendioetan alako kutsadurarik ez zeukanagu hau lasai bildu izateko, nahiko samur lehortzen duen, azkar, eta norberak bildu dezala behantzat. Eta, beti bezala, gomendioa ere, elorri zuriari lotuta, baina aritu gaitun orain arte infusiotan hartzea gomendatzen, edo hori aipatu dinagu, baina gomendioa beste zerbait duen, ez? Tintura bat egitea elorri zuriarekin. Hoixe, begira, eske landareari buruz hola hitz egin da iruditzen zaidan jarraipen bat eman behar diogula, eta ja gaia itxitzat eman eta remedio berarekin egin. Orduan, tintura indartsu bat ingo dinagu. Ez duen edonolako tintura. Beste tinturak horrela egiterik ez dinat gomendatzen. Banaka junbarko geniaken landare bakoitza ikusten. Orduan, esatera noan hau, elorri zuriarekin bakarrik egin. Hain zuzen izen komertzialik ezin esango, baina merkatuan baziagon elorri zuriaren tintura bat, askok, oso beharrezkoa dutena. Eta hori etxean egitea erresadun.
Gauza dun, tintura indartsu bat egiteko landare indartsua behar dela, eta ez belardendan lehorra ez dakin noiztik pakete batean daukaguna. Hau da, Euskal Herrian geuk bildu behar dinago elorria. Eta lehortu berri dagoela hori dun landare indartsua. Esan bezala, lore irekiak, lorea gehiago ostoa baino, bai? Orduan, gauza dun, honi beratzea, tintura badun tintatzea berez, alkohol bat, alkohol zuri bat. Edo zein alkohol, ontarako 38-40 graduazioko bi alkohol erabiltzen dizkinagu, orujua dela edo vodka dela, bat edo bestea erabiltzen dinagu, ez besterik, ez anixak eta olakoak. Orduan, alkohol zuri hau jartzen dinagu 250 mililitro eta elorri zuri lore eta ostoak lehortu berriak. Eta ontzi hermetiko bat, ez dinagu kantitate asko proposatzen, 250 mililitro. Orduan, landarea zenbat jarriko dinagu. Nere ustez, erdiraino ipintzea ondo. Gehiago ez dinagu ipini behar, ez goraino, saturatu ez. Eta hau importantea dun, itxi ontzia, eta 3 estez eukitzea leku ilunean, armairu barruan edo. Baina garrantzitsuena dun, egunero mugitzea. Dinamizazioa. Ontzi hau mugituen behar dun. Orduan, hori pasatzen denean, beste tintura bat hori dun, mazerazio bat, ez? Baina mazerazio epealdi hau bukatzen denean iten dinagu iragazi, iragazki metaliko batekin kendu landaria, nik uste zaian txukun ibiltzea eta paperezko kafea iragazteko, filtratzeko paperezko filtro hau pasa hor txukun. Eta likido hortan, ja lehenengo beratzealdia egindako likido hortan, berriro ipintzen dinagu landarea. Eta beste 3 astean eduki, egunero mugituz leku ilun batean, sukaldeko armairuan adibidez. Orduan, 2 beratzealdi zeuzkan. Honez da helburu din. Bigarren beratze aldian, oraindik ere alkohol horrek xurgatzen dizkien hainbat elementu, eta ikusten dinagu lehenengo beratze aldian xurgautakoak baino gehiago direla, baino batzuk ezberdinak ere bai. Hau oso bitxia dun. Vale. Orduan, tintura hau dun, tintura bikoitza oso indartsua, oso berezia, eta bihotzerako dun. Eta bihotza, dela esan dugun gisa, dela kirolak, dela esfortzuak, dela nekeak, dela bihotze ezintasun berezko bat, baina baita ere jatorri emozionaletik etortzen zaizkigun halako oparitxoak, ez? Dela antsietatea, dela tristura, egoera hauek, ez? Tratatzeko duen. Orduan, iragazi ondoren kristalezko ontzi hermetiko batean, gotero duna, hauek farmazian saltzen ditu, nolako frasko batean ipini, eta hori 3 urtean ondo goten duen, eta 5 urtera arte ere bai, errex. Orduan, hau zer egiten dinagu, egunean 30 tanta hartzea posible duen, baina gehienez, 80 tanta ere bai. Orduan, irudika esan, ez? Egoera bat, albiste gogor bat, albiste txar bat, eta ez zein arna sartu, antxietatea, niko 30 tanta hartuko nizkiken, beti uretan disolbatuta, 2 behatzur, ari bota 30 tanta, eta egunean 3 aldiz. Eta hori duen dosi maksimoa, eta horrek osondo iten din bere lana. Eta geisten din, antxietate eta... Ondo laguntzen din egoera hortan. Orduan, askotan gauza dun baita, hau errepikakorra bada, beste gauza batzuk hartu behar direla, ez erremedioak, beste erabaki batzuk hartu behar ditun. Buruko lana dela gehiago, edo, burukoa, edo. Ez, batzutan jendeak nahin landarea erabili eta benetan psikoterapia bat behar din. Hori ere, hortik ies ez egin. Baina, lagungarri izan daiteke. Orduan, nik zer ikusten dinat, lehen ipiniduan egoera hau ez, albiste txar bat, tristura, alako egoera ezusteko bat, eta etxera ailegau eta batzutan jateko gogorik ez, baino ezin arnastu ere ondo, eta horrela goera juteaztun bat ere ona. Orduan, 30 tanta biraz erresa den, ja eginda dagoen gauza bat, infusioa prestatu beharrik ez. Hau da, potean lehorra daukagun landare hori ere zahartzen ari dun, baina tinturan egonkor zeudene propietateak, tari gaitun gauza bereziki indartsu bat hartzen. Orduan, 30 tanta horiek momentu hortan, 2 behatzuretan, eta, egoera aldatu iten duen, onerako. Orduan, hau eduki, erremedio hau, eta orain eskura daukagu, hau egiteko aukera. Oso ondo, onarte gaurkoa, gaurko gomendioak, beti bezala xietasun denak podcastaren albistean bertan jarriko ditun askoz zehatzago. Kopuruak eta hori dun gomendioaren detalle denak, eta gu onarte gogoratu, mendabikoitza saioa argia.eusen eta bizibaratzea.eus atarietan topatuko duzuela, bai gaurkoa eta bai aurreko saio guztiak, eta guri mezuren bat idatzi nahi badiguzue, mendabikoitza abildua argia.eus elbidera idatzi, eta gustora irakurriko ditugu, eta guitzuliko gara, hemendik 2 astera, astelenean. Oso ondo, eskerrik asko. Ondo izan Garbine. Argiaren podcasta.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.